Udaltop, udaletako euskara zerbitzuen topaketa, maiatzaren 5 eta 6 egingo da. Eta aurreko edizioan bezala, pantailaren beste aldetik jarraitzeko aukera izango da. Jazko esperientzia baloratzen dugu biziki positiboki, 3 arrazoinengatik. Lehenik 500 lagun bildu baitziren, bigarrena streamingen bidez erreski hurbiltzen baita, hitzaldien segitzeko, eta 3. Udaltop ezagutzen ez zuen jendeak ezagutzeko aukera ere ukan baita. Baitakigu gure publikoa ikasteko gogoarekin dela beti, eta egunerokoan aplika daiteken informazioa partekatzea interesgarria dela. Zer eta nola egin udaletatik eremu sozioekonomikoan euskararen erabilera sustatzeko? Galdera horri erantzun nahian, 9 hitzaldi eta talde lana antolatu ditugu. Abia puntua berriz, Eusko Jaurlaritzak 2020-2023 epealdirako prestatu duen euskara eremu sozioekonomikoan sustatzeko plana izango da. Eremu sozioekonomiko pribatuaren esparru hori irabaztea da, Eusko Jaurlaritzaren datozen 4 urteotako erronkarik nagusiena, eta horretarako 2019an hasitako hausnarketatik eraiki dugu lankidetzan oinarritutako plan bat, eta uste dugu hurrengo urteotan horren despliegea eta lankidetzan egiteko, lehenengo jardunaldi honetan egingo dan lana estrategikoa eta lehentasunezkoa izango da. Plana ezagutu ondoren, udaletara begira jarri eta plana aplikatzeko jarraibideak emango ditugu. Jardunaldiaren lehenengo gunean, esparru ezberdinetako azalpenak emango dituzte. Batetik, SIADEKok Eusko Jaurlaritzaren planaren azterketa juridikoaren inguruan hitz egingo digu. Bestetik, Inigo Urrutiak Eusko Jaurlaritzaren planaren azterketa juridikoa emango digu. 3. Emakundetik, beste esparru batean, ezarritako klausulen jarripena nola egin adieraziko digute. Eta amaitzeko, Oarsoaldeko Garapen Agentziaren eskutik, Garapen Agentziek eragiteko daukaten gaitasunaren inguruan hitz egingo digute. Honaino, osteguneko menua. Ostiralean, lan munduan murgilduko gara bete-betean. Ikuspegia zabaltzea beti da aberasgarria, eta Kataluniara begira jarriko gara oraingoan. Kataluniako Unibertsitate Publikoko Joan Pujolar irakaslea etorriko zaigu bisitan. Joan Pujolar aditua da besteak beste gazteen eta hizkuntzaren esparruan. Azterketa sakonak egin ditu batez ere Katalunian hiztunen hizkuntza aldaketak eragiten dituzten mugarriez. Berak katalanez muga linguistikoa deitzen dio mugarri horiei. Esate bateako ikasketak amaitu eta lan munduan sartzeko urratsa izan daiteke mugarri horietako bat. Pujolarrek azterketa oso hurbilekoak egin ditu, hiztunen bizi esperientzitan oinarritzen da eta saiatzen da ulertzen nola eragiten dioten hiztunari mugarri horiek. Harimutur horri tiraka jarraituko dugu. Joan Pujolarrak eskainiko duen hitzaldiaren osagarri 3 esperientzia ekarriko ditugu. Guztiak euskara eta lan mundua ardatz dutenak. Prestakuntza duala, lantokietako harrera protokoloak eta euskaraldiko ariguneen esperientzia. Euskara lan hizkuntza izateko bide horretan ari garela lanean, administrazioek ahaleginak eta bi egin beharko ditugula, ze dagoeneko lan mundura sartzen diren gazte asko euskara dute propioki hizkuntza eta egin behar duguna da euskal eskaintza hori indartzea. Hau da, euskara lan hizkuntza izatearen behar hori bermatzea. Horrek zer eskatzen du. Berez, gurean ahalegin gehiago egin beharko ditugula eta horretarako propioki lan munduarekin zerikusia daukaten eragile guztiak bat egin behar dugula, elkarlanean aritu behar garela. Menu nagusia aurkeztuta, informazio praktikoa emate aldera, izen ematea gaur zabalduko da. Aurten ere egitara erakargarria osatu degulakoan gaude. Iaz heldu genion zabaletikan gaiari, baina aurten berriz ere gaia udaltopera berezko eremura ekartzea erabaki dugu. Uste dugu udal guztietako teknikari eta arduradun politikoek asko ikas dezakegula aurrean dugun erronka handi horri heldu ahal izateko. Udaltop 7 herri erakunderen arteko lankidetzaren ondorioa da, eta bistan da euskararen garapenaren arloan ari garelarik
ikuspegi zabala, tokian tokiko azterketak gainditzen dituena, aski baliagarria dela, eta aukera ematen digula guztioi elkarri ikasteko eta interesgarria diren adibideak eta esperientziak partekatzeko.